Haupa, Eli. Txaleon. Zure neba da Alain. Bai, Alain zarena, ni erdikoa eta Mikel txikiena. Nola gogoratzen duzu nera bezaroa Alainekin? Nik gogoratzen dut Alain bat bere burbujan, aserre, nien ez dut erlaziorik izan berekin, ia. Elkarrekin irtetzen zineten parrandan? Hori bai, hori denborakin, nera bezaran ez, baina, nik 17-18 urte nituenean, izan hor denboraldi bat, ez dakit, zen igual urte bat izan ere, baina beraiekin elkartu nintzen, kuadrilla gisara. Eta nolakoa zen, Alainekin gau giroan irtetzea? Orduan polita, bere hurbil nintzelako, hurbil sentitzen nuelako. Azkenian parranda giroan beti badago alkohol kontsumoa, droga kontsumoa, eta Alain, kontsumitzailea zen. Eta zuk hori nola hartzen zenuen? Bere garaien normal. Uste nuelako parranda momentuko kontsumo bat zela, eta etzera urrunago joaten. Ez duz ikusten, edo ez duz ikusi nahi. Eta bat batean, etorri zen errealitatea? Alainek bere menpekotasunari buruz hitz egin zizun? Bai. Alainen ohitura zen, etxean kontsumitu eta baineran sartzea. Eta momentu batean, egun horretan erabaki nuen gotxira joatea, bere pixura joatea, bainoko atea jonien eta erraskatu nuen favorez ateratzea. Berak eraten zian, etzuela bertatik ateri nahi, etzuelako nahi nik bere aurpegia horrela ikusterik nahi, eta azkenan pixkot insistu egin nuen eta ateratzea lortu nuen. Eta berra nion, nahi duzu laguntzea? Eta errantzia, bai. Eta horra zitzen pixko bat, gure bidea. Eta nik momentu horretan ez duzu sinetxiko, baina konten jarren nintzen. Zergatik? Onartzeko pasu hori eman zuelako. Eta nik uste orain egitenaren bidean lehenbiziko pausua dela, onartzea. Mien atxatamak izan zen, palo bat izan zen. Zuk ikusi guzunagatik, ze ondorio ditu drogak? Ze jokabide ekartze ditu drogak? Aislamendua. Gure kasuan Alain egoten zen lanetik etxea eta etxetik lanera, gutxi gehiago. Tristura. Azkenean nik Alain ez dut orain bezala ikusi. Aurpegiko espresioa tristurazkoa da. Bizia pasatzen ari zaiola eta ez dela duz egiten ari disfrutatu alizateko, ez? Ez beretaz, ez bere familiataz, ez bere hilobetaz. Eta gehien bat horiek biek, bai. Aislamendua eta tristura